Marte helmuga turistikoa izan balitz? Ikerlari askok jakin nahi dute Marten bizitza egon zen ala ez, eta antzatenez azkeneko aurkikuntzek baietz adierazten dute. Baina nondik atera dugu ondorio hori? Zurrong roverra 2021 lurreratu zen Marten, Utopia planetia izeneko eremu batean. Eta inguruko geologiari buruzko datuak bildu zituen antzinako ur edo izotz seinaleen bila. Ikerlariek datu horiek aztertu eta kostaldeko metakinak aurkitu dituzte. Hau da, lurreko hondartzen antzeko geruza egitura. Formazio horiek, mareek edo olatuek sedimentuak urmasa handi baterantz garraiatzen dituztenean sortzen dira. Eta horrek esan nahi du uraren eta haizearen arteko interakzioa zegoela. Atzera begiratu eta lurreko bizitza nola garatu zen galdetzean, ikusten dugu ozeanoen eta lurraren arteko elkarrekintzan oinarrituta zegoela. Eta bertan gauzatzen zela ingurune mikrobianoen bizitzarako baldintzarik onena. Alegia, Benidorren gertatzen dan moduan. Lurra bezala, Martek evoluzionatu egin du, eta bizitzarako egokia izan zena, agian, etorkizunean berriz ere izan liteke habitagarri. Baita turismo gunea ere. Imaginatu.